Eusko ikaskuntza, jakitez. Arteari buruzko kontuak izanen ditugu gaurko Eusko ikaskuntzaren tartean. Ostegunean hasiko dira Euskal arteari buruzko 6. jardunaldiak. Ostegunean hasi eta larunbatera bitartean, frankismo garaiko Euskal artearen azterketa eginen dute Donostiako Miramar jauregian. Euren ponentzia hitzaldiak eramanen dituzte hainbat adituk. Horietako bat da Mikel Bilbao. Honek frankismo garaiko artearen bibliografiari buruzko lana egin du. Garai hortako artearen ezaugarriak galdetu dizkiogu, horrekin hasi gara. Mikel Bilbao. Bueno, pentsa egin behar dugu frankismoko edo garaiko artea, hor dauzkagu bi eskulture oso famatuak, ezta? Hor daude, txillida eta Oteiza. Orduan, jardunaldietan egongo dira komunikazioak eta konferentziak ere, eta txillida eta Oteizari buruz hitz egingo da jardunaldietan. Pentsa egin behar dugu ere, hor agertzen direla talde oso bereziak, artista talde adibidez gaur, hemen eta orain, eta oso interesgarria garaia, ze frankismoko garaia batzutan ikusten da garai bat iluna zela, baina artearen arloan badago zer ikusirik eta oso ona. Disiplina mota guztietako artea aztertuko dutela esan digu Mikel Bilbaok. Dira ponente batzuk eta konferentzietan adibidez hitz egingo da, etorriko da adibidez Irinetik Pedro Manterola, eta berak Oteizari buruz hitz egingo du, gero egongo da Mari Carmen Alonso Pimentel eta pintura buruzko hitzaldi bat emango du ere, Jose Julián Bakedanok zinema eta argazkilaritza buruz hitz egingo du, eta apur bat danetariko arkitektura eta hirigintza ere aztertuko da, eta danetariko. Garai hontako artearen ezaugarrietako bat zentsura da. Gai hortaz ere hitzaldia izanen da. Mikel Bilbao. Horretaz buruz hitz egingo du Valeriano Gozalek. Eta, esaten dut izango dela hitzaldi bat oso ona, oso interesgarria. Pentsa egin behar duzue adibidez, garai hauetan egin zen Arantzazuko basilika. Eta, zerbait badakigu Arantzazuz buruz hasi zen, eta zen lan oso modernoa garai hartan, baina lotu egin zen. Ze gelditu egin zen, ze oso modernoa zen, eta pentsa egin behar du erregimen fascistak, modernotasuna artean ez daukala beren karakteristika bat, ez da? Orduan, bazegoen zentzura, baina batzutan pentsa egin behar dugu, artelana adibidez abstraktua bada, eskulturan edo pinturan, mezua ez dago hor, ezin da ikusi. Orduan, zentzura saltateko apur bat edo baztertzeko badaukate armak, ez da? Zentsura beraz, jorratuko duten gaietako bat, baina hortaz gain beste zein hitzaldi azpimarratuko lituzken galdetuta, hauxe esandakoa. Ponentenak denak. Pentsa, bai Valeriano Gozal, bai Mari Carmen Alonso Pimentel edo Javier Muñoz, dira ponenteak oso onak eta bakoitzak bere arloan daude espezializatuta. Pentsa, Javier Muñoz arkitektura buruzko hitzaldia emango du, Mari Carmen Alonso Pimentel Deustuko irakaslea berak pintura buruzko, eta denak dira oso importanteak. Gero bestalde batetik komunikazioak egongo dira, eta hor etorriko dira ikertzaileek bere arloko komunikazioak egiten, eta egongo dira denetariko. Denetariz jardunaldi horietan hitzaldi ponentzia guztia, baina horietaz gain filmeak ikusteko aukera ere izanen da. Egongo dira filme batzuk, paraleloki,
egongo dira, filme batzuk izango direnak Lugaritze kulturetxean eta Kutxa Arrasate kulturaretoan ere jardunalditzeko egunetan, eta hor egongo da filme bat, Guernica, Minotauro Maquia, Pablo en el laberinto, Picasso buruz, El misterio de Picasso, Operación H, pila bat filme honetan egunetan, eta jarriko dira arratsaldetan. Eta noski guzti honen helburua besteak beste, garai aro hau hobe ezagutzea. Mikel Bilbao. Mai gainean jartzea zer ikertu den Euskal Arteei buruz eta zer faltatzen den oraindik ikertzeko, ezta? Ze pentsali asko ikertu dela, baina ez da horrela. Adibidez, Oteizai buruz edo Txidai buruz, pila bat gauza idatzi dira, baina daude pila bat eskultore, arkitektu edo pintore oraindik ez daukatela liburu txiki bat bere obran aldena ikusi edo aztertu. Hasieran aipatu dizueguna izan da Mikel Bilbauk egin duena, frankismo garaiko arteari buruzko bibliografiaren bilduma bat izan dela. Zehazkiago azaldu digu bere lana zein izan den. Egon naiz gutxi gora bera urte bi, batzen erreferentzi bibliografikoak, garai hartako arteei buruzko erreferentzi bibliografikoak. Orduan pentsa hor daudela bibliografia barruan, gutxi gora bera 1500 artikulo, monografiak, katalogo erakusketak, eta hor daude ataletan jarrita. Dago bibliografia batena orokorra, beste atal bat arkitektura eta hirigintzea buruzko bibliografiana, beste atal bat pintura eta eskulturena, zinema eta argazkigintza beste atal bat dauka bibliografian, eta amaitzeko Oteiza eta Txiari buruzko bibliografia dago. Lan bat oso luzea, egon naiz urte bi hau egiten. Hori beraz, gaurkoan eta Eusko Ikaskuntzaren tartean ekarri dizueguna. Ostegunean hasiko dira jardunaldi horiek Donostiako Miramar jauregian. Eta astelenero esaten dizuegun bezalaxe informazio gehiago irubebikoitza euskoikaskuntza.org elbidean izanen duzue. Eusko Ikaskuntza, jakitez.